oso egun gogorra izan da niretzat, beraz, gabon aita, gabon Igel jauna, lotara noa. Eta hilerako duai. Ni zureki! Ez da pentsatu ere, gainera bako zora indik inurien pastela bukatzeko, eh? Beraz, lasai. Gabon aita! Gabon Igel jauna, lotara noa. Ni zureki! Esan zion, berez ere hilera, eta aitak esan zion. Itza eman baduzu, berte beharko duzu! Orduan, Amanda, berez ere ingela hartu eskutan, eta bere logelara abiatu zen. Logelaren egin zenean, pasioa eta ateak zeharkatu ondoren, ba, oearen ondoan zerabek zeukan maitxo mutxe zuen ingela, eta berak bere burua, baloa egiteko prestatu zuen. Zapata moderno eta esain erosoak hartu da genu zituen, jantzi dotorea ere. Kendu zuen,